Atxaldeon, 6ak badia oentxe eta otsaileko osoko bilkurai hasiera emango dugu. Bai, akta dakau lehenengo, urtarrien 28 egin genuen osoko bilkuran akta, ez daitu honen ingurun zerbait esateko badaon, onartutzat emango dugu orduan. Ados, bigarren puntua ere, hilabetero pasatzen den puntua da, eta da, azken hilabetean eman dian dekretuen berri ematea, kasu honetan 916 zenbaki duen dekretutik, 323 zenbaki duen dekretura, zerrenda pasa zaizue, dekreturen batean zalantzalen bado, bai Jaione. Kaixo, arratsaldeon. Bai, dekretuen artean dago bat, el 2025-0267, esaten duena urko dazkot usten duela zinegotzia, zerbitzu publikoko zinegotzioa. Eta orduan jakin nahi dugu abero ordezkatuko dan, edo... Dekretuak ez du hori esaten. Dekretuak esaten du soldata irabaztari uzten diola. Liberazioa uzten dula, baina delegazio horik ez daken du. Beak jarraitzen du, urko jarraitzen du zerbitzu publikotako delegatu izatzen, baina beste kontu batzungatikan ez dago liberaziorik. Bai, hori esaten du dekretuak. Bale, honekin hirugarren puntura pasako gea, eta da 2025 urteko ordenantza fiskalen aldaketa. Ordenantza fiskal hauek normalean irailean onartzen ditugu, kasu honetan otsailean dakarkigu, teknikoki maila teknikoan antzeman dalako irailean onartu genuen horretan inkongruentzia batzuk badaudela eta zuzenketa batzuk egin behar diala. Bai. Kasu honetan, bi zuzenketa egin behar dira. Batek du zerikusia obra eraikuntza eta instalazioan gaineko zergarekin eta bertako 5. artikuluarekin. Hor, goatzen baldin bat zeate, energia berriztagarrien instalazioak egiteko obari batzuk dauzkagu jarrita. Garai batian edo obari horiek onartu genitunean sistema zan herritarrak edo obra hori egiten zunean, zerga hori ordaintzen zuen, gero obari eskaera egiten zuen, eta udalak bueltatu egintzen zion obari hori, edo diru hori, bai? Diruaren parte hori edo dagokion portzentaian. Sistema hori guztia, obarien sistema guztia aldatu genunean, eta bai herritarrai tramite horiek eta agilizatzeko obariak aplikatu harrian zuzenean tarifa murriztuak aplikatzen dizkiegu, bai? Gerora obariak eskatu barrian, zuzenean kobratzen zaion tasa hori edo zerga hori modu murriztuan edo kobratzea. Bai, kontua da, testuan, ordenantza fiskalan, onartu denun ordenantza fiskalan, testuan bi kontuak agertzen ziala. Bai, orduan, zuzenketa teknikoat planteatzen da egitea, eta hasierako obari sistema horren testu hori kentzea, eta bestia tarifa murriztuarena gelditzea. Ez du aldaketarik suposatzen, bakarrik testuak, inkongruentzia suposatzen zula. Bai. Hori alde batetik, eta bestetik proposatzen den aldaketa da, espazio publikoa erabiltzagatik ordaindu beharreko tasan, horra aipatzen da, titulartasun aldaketa bat baldin badago lizentziaren batian edo, titulartasun aldaketa egiten den hurrengo hilabetetik ordainduko dula titular berriak tasa hori. Eta aurreko hilabeteak, aurreko titularrak edo lehengo titularrak ordainduko ditula. Bai, esan bezala, aldaketa teknikoak dira, eraginik edo ez dutenak egunerokotasunean. Bai, zerbait komentatzeko? Bai, Andoni. Bueno, nosotros, como ya votamos anteriormente, no vamos a votar en contra, pero no porque haya sido la modificación en sí. La modificación estamos de acuerdo y también estamos de acuerdo en el tema de las tasas de terrazas. Pero como no estamos de acuerdo en el criterio de los porcentajes de descuento, como ya dijimos en el momento que se aprobó, pues tenemos que mantener el criterio, pero no estamos en contra de la modificación técnica que se ha hecho. Ulertuta. Bozkatzera pasako gaur orduan. 2025ko ordenantza fiskalaren aldaketaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldenak, kontrako botuak, EAJ PNV udaltaldearenak. Hontaz, onartua gelditzen da aldaketa hau, orain egingo duena da 30 egunez jende aurrean jarri, eta inolako alegaziorik ez badau, zuzenean behin betikotzat joko litzake. Bai. Laugarren puntura pasako gea, eta hauek badia normalian otsailean ekartzen ditugun tasen aldaketen proposamenak, kasu honetan 2025 eta 2026 ikasturteko
tasen ordenantzan aldaketa da dakarkiguna laugarren puntu honetan. Kasu honetan, tasa hauek izango liake 2025-26 ikasturteko musika eskolako ikastaroak, kantuz musika eskolakoak, kultura sailak antolatzen ditun ikastaroak, euskaltegiak antolatzen ditunak, kiroldegiko ikastaronak eta Ereñozun antolatzen dianak. Hemen, azken urteetako irizpidea jarraituz, proposatzen dena da 3,6ko igora aplikatzea, hau dalako 2024ko KPIaren igoera. Honen inguruan zerbait? Bai. Estamos en los precios públicos. Tasak. Laugarren puntua. Bai. Zerbait? Bueno, en principio nosotros vamos a votar en contra. Se hace un incremento del 3,6 y hay colectivos que seguro que no han tenido ese incremento. Estamos en las tasas públicas, ¿no? Tasetan esaten musika eskola, kantuz, kulturako ikastaroak, euskaltegikoak, kiroldegikoak eta Ereñozukoak. Barkatu. Bueno, vamos a votar en contra porque bueno, hay un apartado que se refiere a los usuarios de los cursos que se pagan en Ereñozu y en Hernani. ¿Sí? Bueno, no entendemos cómo puede haber tanta diferencia entre lo que les cuesta a los usuarios de Ereñozu los cursos con lo que les cuesta, la diferencia que les cuesta a los hernaniarras, ¿no? Si la gestión que se hace de los en Ereñozu es mejor, pues igual se debería hacer como se hace en Ereñozu, para que el coste fuese similar o mucho más cercano. Y entonces, esa diferencia, como no la conseguimos entender, pues vamos a votar en contra. Y si en algún momento se nos puede explicar cómo se podría conseguir o cómo se podría hacer para que las tasas fuesen similares en todas las zonas de Hernani, estupendo. Vale, ados, zuzenean bozkatzea pasako ga. 2025-26 ikasturteko tasen ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak, kontrako botuak, EAJ udaltaldearenak. Honekin, onartuta gelditzen dira, tasa ordenantza aldaketak. Bosgarren puntuan, 2025-26 ikasturteko prezio publikoen ordenantzan aldaketa litzateke, kasu honetan eragina izango luke aurreskalako jangelan, hemen planteatzen da, aurreko tasetan bezala KPIaren araberako 3,6ko igoera bat aplikatzea, eta bestetik jabetze eskolen prezio publikoa ere litzateke, eta hemen azken urtetan jarraitutako irizpidei mantenduz, orduko euro bateko prezio simboliko hori edo mantentza izango litzateke proposamena. Honen inguruan zerbait komentatzeko? Andoni? Bueno, aquí, claro que he empezado a decir antes porque me he despistado. Bueno, se incrementa un 3,6 los precios públicos. Hay colectivos, como ejemplo, como los funcionarios, que se han incrementado el 2,5. Seguro que hay otros colectivos también que el incremento salarial han tenido el 2,5 u otros. Y bueno, nos parece igual excesivo el incremento que se propone, por eso vamos a votar en contra. Bueno, urtero aipatzen dauna azken urteetan, ez? Igoerak egiteko irizpide objektibo bat edo markatu genuen, KPIaren igoera dana, eta hori da aplikatzen duguna, azkenean hori baita ere udal zerbitzuen kostuen igoera suposatzen duna, ez? Eta nolabait oreka bilatu behar da sarreretan eta udalak dituen irteeretan, ez? Orduan, kriterio objektibo hori 3,6 da aurtengoa, datorren urtekoa eta aurrekoak desberdinak izan zian, baina ointzat kriterio objektibo hori mantentzea da irizpida. Honekin bozkatzera pasako ga, 2025-26 ikasturteko prezio publikon ordenantzaren aldeko botuak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos udaltaldeenak, kontrako botuak, EAJ udaltaldeenak, eta abstentzenak enez galdetzen nahi, Euskal Sozialistak udaltaldeko kiderik ez dagolako, Osea, aldeko botuekin eta kontrakoekin, gaur udal batzarrontan gauden guztiak ja representatuak gaudelako. Seigarren puntura pasako gea, Hernaniko udalak burujabetzen etxeko eta kulturarteko plaza feministako lokalak doan ikustea EDE fundazioari. Eta gaia itxasok azalduko dugu.
Bale, arratsaldeon, adierazi bezala, EDE Fundazioa eta Hernaniko Udalaren arteko hitzarmena da ona karkiguna, Emaktiba proiektua gauzatzeko. Emaktiba 2023tik ari da egiten Beterri Buruntza eskualdean, orain arte EDE Fundazioak mankomunitatearekin zuen hitzarmena. Emaktibaren helburua da, egoera zaurgarrian dauden emakumeen gizarteratzea eta batez ere laneratzea hobetzea, eta horretarako eskaintzen zaizkie aholkularitza bakarkakoak eta gero taldean formazioak. Eskualdeko herri ezberdinen artean, erabaki zuten zerbitzu hori emateko tokirik egokiena zirela Kulturarteko Plaza Feminista eta baita ere Burujabetzen etxea. Eta, orain hitzarmena berritzea tokatu denean, berriz ere beste 2 urterako finantziazioa lortu dute Gipuzkoako Foru Aldunditik eta eskara egin digute zerbitzuri Hernanitik ematen jarraitzeko. Guk oso positiboki baloratzen dugu zerbitzua, beste baliabide bat gehiago da baita ere Kulturarteko Plaza Feministara etortzen diren emakumeei eskaintzen dieguna, eta beraz, hitzarmena onartzeko proposamena egiten dugu. Eskerrik asko Itxaso, honen inguruan zerbait komentatzeko, bozkatzera pasako ga. Bai, Andoni barkatu. Ya lo comentamos, vamos a votar a favor, ya lo comentamos en la comisión, se nos diera algo de información que ya se nos pasará de lo que está haciendo, ¿vale? Bidali nuen, bai, eta erantzun zenuen, ez? Bale, bozkatza pasako ga. Hernaniko Udalak Burujabetzen etxeko eta Kulturarteko Plaza Feministako lokalak doan ikustea EDE Fundazioarei honen aldeko botuak? Hau batez, onartzen da. 7. puntura pasako gea, kasu honetan urte sabatikoaren baimenaren eta giza baliabideen jakintzaren transferentziarekin planifikatutako belaunaldi erreleboaren plan estrategikoaren barne dagoen urte sabatikoaren portzentajeak aldatzea da. Kasik izanburua luzeagoa da gaia baino. Bale, hemen 2024an 2 urte sabatiko modalidade onartu genitun. Bata, urte sabatiko arrunta edo deitzen dioguna, eta hau iraileko osoko bilkuran onartu genuen, eta bestetik, belaunaldi arteko errelebo eta ezagutzaren transferentzia plana onartu genuen 2024ko uztailean, eta honek bere barruan ere urte sabatikoaren modalitatea ere jasotzen du. Bai, urte sabatikoen arautegi hoietan edo onartutako plan hoietan, udalangileek jasoko zuten ordainsariaren portzentaiak ere zehaztu genitun. Bai. Hauela, 2024ko urrian Eusko Jaurlaritzatik idatzi bat jaso genuen, nun hainbat galdera planteatzen zizkioten Hernaniko Udalari urte sabatikoaren inguruan, irailean onartu genuen urte sabatikoaren inguruan, eta hori gola guk txosten teknikoak eskatu genitun, eta txosten teknikoien arabera erantzuna eman genion Eusko Jaurlaritzari. Bai, txosten tekniko horien konklusioa zein da? Udala, legezkoa dala Hernaniko Udalak edo udal batek urte sabatikoa bezalako planak onartzea, ez dialako neurri retributiboak, baizik eta asistentzialak dian neurriak dialako, eta horiek negoziaketa kolektibo baten bidez hartu daitezken erabakiak dialako, edo plana neurriak dialako, eta kasu honetan ere hola egintzan, komitearekin negoziatutako planak izan dira 2 kasuetan. Eta bai bestetik txosten hauen ondorietako bat bada, hasieran onartutako ordainsarien portzentaiak egokitu egin behar diala, izane, esan bezala, neurri hauek izaera asistentzialista dute eta ez retributiboa. Eta orduan, ordainsariaren izaera hori ez izateko, portzentai horiek egokitu egin behar diala. Bai, gai hau komitearekin lantzen aitu da bilera desberdinetan, egia da, adostasunik ez degula lortu, baina bai ikusten degula plan hauek ziurtasun juridiko batekin eta koherentzia juridiko batekin martxan egon alizateko neurri hau hartu behar dela, azkenean, iruditzen zeugulako ere neurri hauek segurtasun juridiko bat eukitzen importantea dela, langileentzako mesedegarri dian enian. Bai, orduan, portzentaje hauek aldatuko genituzke, txostenetan agertzen dira ze portzentajeetan dan, eta diktamenean ala agertzen ez bada ere, gaur informazioa pasa dizuet, bai juridikoki ikusten da egokiagoa, aldaketa hauen indarraldia, plan hauek onartu zian atzera eraginkortasunakin aplikatzea. Bai, ez da egit ondo esplikatzea lortu deten, zalantzarik baldin badago edo, galdetu eta saiatuko naiz esplikatzen. Ez,
zuzenean bozkatza pasako ga ordun. Urte sabatikoaren eta gizabalibideen jakitzaren transferentziaren baitan dagoen urte sabatikoaren portzentajeak aldeatzearen, barkatu, bozkatzen joan, baina komiteko kideak hitza eskatu du, hitza, eta gero bozkatzera pasako da. Orden egokia mantenduz. Arratsaldeon. Onartu aurretik labur, zen batzordean hitz egin dugu, eta udal gobernuarekin gai honen inguruan hitz egin dugu, baina laguaza esaniko nituzke udal batzaren aurrean eta herritarren aurrean. Lehena, udal langileen lan baldintzen murrizketa baten aurrean gaudela. Bigarrena, neurri hau bere momentuan, bai uztaileko plenoan eta bai iraileko udal batzan, onartu aurretik, legezko ordezkarien artean negoziatu izan zela, bai udalaren aldetik eta baitere langileen legezko ordezkaritzaren aldetik, eta oraingo honetan neurri hauen aldaketa alde bakarrez egiten dela eta ez adostasunez. Aurrekoan udal batzarra, bi udal batzar horietara gaia ekarri zenan egintzen bezala. Hirugarren, Jaurlaritzaren informazio eskaera baten aurrean, salatu nahi dugu udalaren jarrera, hotzan jokatzea izan dela. Bestelako erantzunak emateko aukera bat zegoen, errealitateari erreparatuta are eta gehiago, eta teknikarien beraren iritzi teknikoa eztabaidarria dela deritzogu. Batetik eta hasteko, Jaurlaritzaren beraren jarrera kritikagarria delako. Zehazki erraniko udalari egin dioten interpretazioa eta eskatu izkioten kontuk bere etxean aplikatzen ez dituelako. Eta Jaurlaritzak berak hemen iraileko plenoan, iraileko osoko bilkuran onartutako porzentai berarekin jarraitzen duelako 2004 urtetik gaur egunera arte urte sabatikoa modaldi horretan gauzatzen. Beste batzuentzako aholkuak baditu, baina bere etxean ez ditugu aplikatzen. Eta soilik Jaurlaritzaren kasuan, baizik eta beste 11 erkidego autonomen kasuan, udalbatza honek uztailean eta irailean hartutako porzentai berdinekin gauzatzen da sabatikoa, urte sabatikoaren baimena, eta ondorioz, iruditzen zaigu, bazegoela margena bestelako zeozer defendatzen jarraitzeko, beste hainbat administraziotan normaltasun guztiarekin aplikatzen delako udalbatza honek bere momentuan bi udalbatza ezberdinetan erabakitakoa. Eta langileen ordezkaritzan aldetik, bihar egin gaudu langileen batzarra, gai jakin hauen inguruan hitz egiteko, baina ordezkaritzaren aldetik behintzat uztaileko osoko bilkuran eta iraileko osoko bilkuran erabakitakoa bere horretan mantentzea izango litzateke. Eskerrik asko, pare bat kontu aipatu dituzuen nahi, ez? Aipatu ez zueraniko udalak jarrera hotzana izan dula, Jaurlaritzak bidali duen galdera hortan, eta egia da, Jaurlaritzak galdetzen digula eta zalantza adierazten digula berak martxan daukan plan baten inguruan, ez? Eta horrekin bat gaude eta gobernutik ala adierazi dugu. Egia dana, nik ez nuke esango murrizketa baten aurrean gaudela, baizik eta aplikatu dugun hobekuntza baten segurtasun juridiko bila gauden prozesu batean gaudela. Inondik inoa ez murrizketa bat, horrelako planik ez eukitzetik, bi plan oso, nola esan nuke oso onuragarriak denak langileen baldintzetan, batez ere izaera sozialeko bi neurri oso handidianak udaletxe honentzat inoiz euki ez ditunak. Ez dut konpartitzen murrizketa baten aurrean gaudenik, gaudena da, bi plan hauek juridikoki ziurtatzeko prozesu batian. Eta hori da komitari beti eskatzen dio dana. Ziurtasun juridikoak oso garrantzitsuak diala, eta gu ziurtasun juridikoz haituko gala jokatzen, txosten teknikoek argi esaten zutelako, edo argi esan dutelako momentu hontan zein dan bide egokiena, eta beti ere, azken helburua delako plan hauek finkatzea, eta langileek plan hauetaz behar dan bezala disfrutatzea inongo arriskurik, edo atzera eraginkortasunik gabe. Oain bozkatzera pasako gea,
urte sabatikoaren baimenaren eta giza baliabideen jakintzaren transferentziaren baitan dagoen urte sabatikoaren portzentaiak aldatzaren aldeko botuak, EH Bildu eta EJ Udal taldearenak kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos Udal taldenak. Hortaz, portzentaiak aldatuak geldituko liake, esan bezala atzera eraginkortasuna izango litzateke planak onartu zian fetxa honekin, udal langilei gaur pasako zaie, plenoa bukatu bezain pronto pasako zaie honen inguruko informazioa, eta urte sabatikoetarako eskaera egin duten langileekin astuntan bertan bilera bat egiten saiatuko ga udal gobernu taldetik ere. Hurrengo puntura pasako ga, 8. eta kasu honetan Erraniko Galarretako bide sistema orokorra eta zerbitzuetako hartune orokorrak eraikitzeko bigarren fasearen proiektua onartza litzateke eta Ainarak esplikatuko du. Kaixo, arratsaldeon. Kasu honetan Galarreta sistema orokorraren garapenak hartzen dugu hemen onartzeko. Gizu garapen potente badala, 2 fasetan banatu zen obra, lehenengo faseak itatuta dagoeneko, eta hemen ekartzen dena da, bigarren fasearen obra. Garapen potentea da, esan dugunez, bigarren fase honetan 2 eremu sartzen die, Galarreta 06, Galarreta 08, eta aurrekontu handi batekin doan garapen bada, 4 milioitik gora bezarekin, eta, badakizue, diru hau garapena jasotzen duen eremuak ordaintzen dabiela, zati bate badaukagu, eta hasiko gara bestea kitatzen. Proiektu honetan gainera sartzen da oso garrantzitsua da guretzako Errekaldera doan bidegorriaren zatia bebai, guk parte bat aurreratuko dugu eta beraiekin elkarlanean lanien gabiltza, modu bateratuan egiteko. Hoxet, ekartzen duguna orduan da proiektuaren onarpena, honekin aurrera egiteko. Honen inguruan, zerbait komentatzeko, bozkatzea pasako gaurdun. Erraniko Galarretako bide sistema orokorra eta zerbitzuetako hartune orokorrak eraikitzeko bigarren fasearen proiektua onartzaren aldeko botuak, hau batez onartzen da. Eta honekin lotuta, hurrengo puntua izango litzatekena, proiektu honen obra kontratatzeko prozesuari hasiera ematea. Ainara? Esan doko moduen, muntai handiko proiektua da, eta obraren esleipena plenora ekarri behar dugu, eta hoxe da, gertzen duguna. Beti be, ointze bertan onartu dugun proiektuaren arabera egingo dan obra. Bigarren fase hau bere garaiko esleipenaren arabera zehazten ingenieria eta arkitekturak idatzi du, orduan, bau ejekutatzea izango litzateke. Honen inguruan zerbait? Galarretako bide sistema orokorra eta zerbitzuetako hartune orokorrak eraikitzeko bigarren fasearen obra kontratatzaren aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. Hurrengo puntura salto egingo dugu, kasu honetan kudeaketa agindua egita litzateke Hernaniko Udalaren eta Gasteizko Musika Eskolaren artean, elkarren artean lanpoltsak modu bateratean kudatzeko eta Asierrek esplikatuko du. Arratsaldeon, labur, urteak atzera udal musika eskola batzuk hartu zuten erabakia poltsa bateratu bat egitekoa, beraien lanpoltsa bateratu egitekoa, urteak joan diren eran eta, helburua betetzen zirela ikusita, Hernaniko Musika Eskolak ere bertan bat egitea pentsatu du, eta udalak ere, kudeaketan erreztasunak edukiko ditun bideo honetan, aurrera egitea, bai? Azkenean kontratazioak, irakasleen kontratazioak egiterako garaian zailtasun batzukin aurkitzen ginen azkeneko urteetan, eta neurri honek hori erraztuko duelakoan, bai? Eta hori da, pixka bat, gaurkoan honea dakarkiguna, lanpoltsa bateratu hortan, guk ere parte hartzea. Eskerrik asko, Asier. Zerbait honen inguruan, ez? Bozkatza pasako ga. Hernaniko Udalaren eta Gasteizko Musika Eskolaren artean kudaketa agindua egitearen aldeko botuak, hau ere, hau batez onartzen da. Honekin azken puntura pasako ga, eskari eta galderen puntura, ez dakit badagoen eskari eta galderarik, ez? Hontan txeutziko dugu otsaileko plenoa eta martxoan elkarri ikusiko dugu berriz. Ondo izan.